Musukoarena bakarrik ez, osasun ministroak eztabaida piztu duen beste neurri bat ere jarri du mahai gainean lehen arretako zentroen gainkarga ekiditeko, 3 eguneko autobajak. COVID-19 pandemia garaian indarrean izan ziren burokrazia arintzeko, baina Andoni Calvo, zer da zehazki autobaja delako hori? Aurrera atera ezkero, 3 eguneko baja hori medikura joan gabe hartu genezake, ardurapeko adierazpen baten bidez, hau da gure ardurapean sinatutako dokumentu baten bidez izango litzateke, gaizki sentitzen garenean, lanera joateko moduan ez gaudenean, eta esan bezala medikura joan gabe. Hori da Monika García ministroak gaur goizean bertan aipatu duena, bota duen proposamena Portugalen edo Erresuma Batuan indarrean dagoen neurria dela azpimarratu du, eta aldarrikapen historiko bat dela esan du lehen arretan. Baina ez dago ezer paperaren gainean, eta horrexegatik hain zuzen ere enpresariak gaur ez dira ausartu balorazio bat egitera. Medikuen kolegioak bilduta daude hemen Bilbon esaterako ordu honetan, eta bihar ezagutuko dugu zein den beraien iritzia, ze balorazio egiten duten proposamen honen inguruan. Bien bitartean, medikuen sindikatutik bai jaso dugu balorazioa, begi honez ikusten dutela, esan dute batez ere horrelako epidemiak bizitzen direnean, gripe edo COVID kasu asko daudenean lan burokratiko hori ezabatzen zaielako. Egunotan askok bizi duten egoera aipatu du osasun ministroak proposamena arrazoitzeko. Muchas veces a ti no te dan cita para tu médico de atención primaria hasta dentro de 2 o 3 días. Eta askotan gaixotasun arinetan bizpahiru egun dira etxean ematen ditugunak. Sistema honekin medikuarengana bakarrik agiri bat eskuratzeko joan beharrean nahikoa litzateke norberak bere enpresan erantzukizun adierazpen bat egitea 3 egun horiek justifikatzeko. Esa misma declaración que le hace al médico que se la haga a lo que es el empresario. Y estamos hablando de 3 días, y no estamos hablando de que la gente deje de ir al médico. Medikuek begi honez ikusten dute proposamena. Gaude oso atakastu eta larrean, denbora beharrean gauden, eta burokrazia edo lan administratibo hartzen dugun arintzen digute, nik uste dut hori begi honez ikusi behar dugula. Enpresarien zenbait iturritatik baina iruzur arriskua aipatu dute dagoeneko, eta Nafarroako osasun kontseilariaren ustez berriz, egungo gripearen intzidentziak ez du honelako irizpide aldaketa eskatzen. Osasun ministroak sistema honek pandemia garaian oso ondo funtzionatu zuela gogoratu du, baina gaia planteatu baino ez dutela egin esan du.